Venga, bota. Azken momentuan nik egin dut irrintzia eta oso lotxati izan da. Konbenatzen dut egin baino lehen irrintzi bat ure datea. Laster arte! Bueno, badirudi aurten jendea pila jarri dituela, ez dakit entrenatu duten edo foniatra batera joan duten edo zeo zer, pasan urteko maiaiko dute, nahiko txo, eta bueno, badirudi baditugula hemen irrintziak egiteko, ez dakit, arrobia do. Adibidez batek etorri da patxarrena daten. Beste batzuk igual urrapurtxo bat edaten dute, edo Baskarian ez jan asko, gero irrintxia botatzeko badirudi traketxe egingo dugula, gero, ez? Lotxak enduta, nahiko parranda botatzeko, irrintxi bat botatzeko edonork egin aldu.